Traiorekin jarraitzeko adibide batzuk ikusiko ditugu. Orain pantailan duzuena beste tablero bat da, eta bertan egin duguna izan da, agenda bat. Astelehenetik asteazkena bitarteko agenda simple bat. Gustatuko litzaiguke gure agendan bakarrik 3 egun agertzea. Lehenengo zutabean jarriko ditugu gure zeregin guztiak, eta gero, astea antolatzen dugunean pasatuko ditugu zeregin hoiek zutabe batera edo bestera. Aukera izango dugu, noski, bestetan bezala, zeregin bakoitzean gure oharrak jasotzeko, etiketak jartzeko, pentsau dela jarri dugula urdina dela lana eta gorria dela etxea. Eta zeregin hau da, etxekoa, o lanekoa. Ja ez dakit zer esan da. Ustet etxea eta lana. Jarri aldugu, lehen esan bezala, zerrenda bat. Eta horren barruan, hainbat kontu, fitxategiak, data, bai? Behin zeregina bukatuta dagoenean, mantendu dezakegu egun horretan, edo eguna liberatzeko tik eginda. Kasu honetan, hemen mantendu alditugu egindako zeregin guztiak, edo ez baditugu behar, bagian garbiketa bat egiten dugu eta bidaltzen dugu artxibora. Baina, agian gerta daiteke behar izatea hemen jasotako oharrak eta aurrerantzean. Beste adibide bat ikusiko dugu. Kasu honetan, kuadriarekin batera partekatzeko tableroa da, eta kuadrian egingo dugu bidai bat. Orduan, zutabetan jaso ditugu lotu beharreko kontuak, erosketak, pisua bilatu eta treneko txartelak erosi, horrelako ekintzak hemen jasoko ditugu. Egiten ditugunean, pasatuko ditugu prest zutabera. Jakiteko, lotu beharreko horiek dagoeneko eginda daudela. Bestetik, lotu beharrekoen artean dago informazioa bilatzea. Ikusi nahi ditugun gauzei buruzko informazioa bilatzea. Behin informazioa bilatuta, beste zutabe honetara pasa dezakegu txartela, eta bertan zehaztu zer ikusi behar dugun. Zehazten dugunean ikusi beharrekoen zerrenda, orduan itinerarioa dela azkenengo zutabea, itinerarioan egunaren arabera zehaztuko dugu ikusi beharrekoa. Kasu honetan esan dugu kuadriako tablero bat dela, eta horretarako kuadriakoak gonbidatu beharko ditut. Hemen goiko partean inbitar sakatu, sartzen dugu bere erabiltzaile izena edo treio sortzeko erabili duen helbidea, eta hemen agertuko zaigu. Zerrendatxo honetan. Agertzen denean, sakatzen dugu eta berak gonbidapena jasoko du. Eta jarriko zaigu hemen bezala. Tablero honetan, nerekin 16 pertsona daude. Kontuan izan, tableroak izan aldirela bai pertsonalak, pribatuak, pertsona bakar batentzat, gonbidatuekin edo publikoak. Publikoak kasu honetan ez dut uste erabiliko dituzuenik, ze publikoa da edonor, sarean interneten dagoen edonor ikusteko aukera izango duela. Talde bat o taldekide batzuk gonbidatzen ditugunean, beti
izaten da edizio baimenarekin. Nahi badegu bakarrik gonbidatu horiek gure tableroa ikusi, baino aldaketak egiteko aukerarik ez izatea, horretarako Treioren kontu aurreratua ordaindu behar dugu. Bai? Doako bertsioan ez dugu aukera hori. Pentsatuko dugu, ni naizela erosketen arduraduna. Vale? Orduan, zer egingo dut? Erosketak deitutako txartelean, esango dut, miembros de esta tarjeta, Raquel. Hau da, nire erabiltzailea. Vale? Eta hemen, besteek ikusiko dute, erosketen arduraduna, edo erosketen, partaiden artean ni nagoela. Bai? Eta hemen, joango naiz osatzen, erosketa horietan, erosi beharrekoak. Nik osatuko ditut, baina nire taldekide guztiek ere aukera izango dute ikusteko zerrenda honetan dagoeneko zer apuntatu dudan, eta zerbait gehitu nahi badute, gehitu ditzakete. Vale. Erosketak egitera joaten naizenean, sartu naiteke Treiora, mugikorretik, ireki erosketak txartela eta erosketak egin ahala markatu. Dagoeneko erosketa guztiak egin baditut, esango diet nire taldekidei erosketak dagoeneko prest. Erosketak ez dira lotu beharreko kontu bat. Dagoeneko prest daude. Orduan, denbora libre pixka daukat eta informazioa bilatzen dut. Zerri buruz? Hemen jarri dugunari buruz bilatzen dut, eta hemen nire taldekidei azaltzen diet, aurkitutakoa. Eta gainera ikusi dut herri horretan, hainbat gauza daudela ikusteko. Eta sortu aldut, zerrendatxo bat ikusi beharreko gauza horiekin. Listo. Vale? Dagoeneko bilatu dut informazioa eta zehaztu dut ikusi beharrekoak. Orduan, listo, ikusi beharrekoak. Elkartzen gara, kafetxo bat edo, garagardo bi hartzeko. Eta ikusi beharreko guzti hauek kontuan hartutan, sortzen ditugu egunen plangintza. 3. eguna. Venga. Eta hemen jarriko dugu. 1. Joango gara ez dakit nora. 2. Ez dakit nora. Ikusi beharko ditugu gauza hauek. Vale? Eta segertatu daiteke, hau sortu gu 3-4 artean, eta 5. Batek ez du aukerarik izan gaur gurekin egoteko. Sartu daiteke gauean, begiratu ze prestatu gun 3. egunerako, eta, agian WhatsAppetik esaten dugu ados dagoen edo ez, baino hemen ere utzi dezake bere oharra guretzat. Nik hemen gehituko nuke geldialdi bat nunbaite. Bale? Joango gara beste adibide batera, zuentzat sortutakoa. Listo. Hau zuen Treio tableroa da. Zuentzat sortutakoa eta sarbidea izango duzue honetan. Pentsatu dut, ume bakoitzaren behaketa egiteko sistema bat. Vale? Lehendabiziko zutabean eukiko zue eredu bat. Eta eredu horretan nik dagoeneko zehaztu ditut jarri beharrekoak. Zer egin dezakegu? Ume berri bat etortzen den bakoitzean, egiten dugu kopiatu eredu hori, eta sortutako txartel berri horretan lan egin. Adibidez. Aukeratzen dut txartela, eta hemen jartzen dut. Umearen izena abizenak. Raquel Gamito. Jaiotze data, zuen umeen jaiotze data oso goizta. 2018.
eta ezaugarriak, ez dakit, laktosa, vale? Eta gordetzen dugu. Hori da, dagoeneko gure gelako haur baten fitxa badaukagu. Orduan, haurren zutabera pasatzen dugu. Ze gertatzen da? Ume horren behaketak egingo ditugula, gero gure artean komunean jartzeko eta gurasoei zerbait esateko. Bale, iristen da lehenengo behaketa egiteko momentua. Sartzen zarete umearen fitxara eta bi aukera dituzue, edo deskribapenean, hemen, gehitu behaketa bat, eta hemen azpian zer behatu duzuen, edo bestela komentario bezala jarri. Kasu honetan agian garbiagoa da hemen deskribapenean gehitzea. Orduan ikusi dugu, ez daki, garapen egokia. Eta gordetzen dugu. Zer egingo dugu kasu honetan? Ja fitxa ez dago utzik, dagoeneko lehengo behaketa eginda dago. Hemendik hilabetera bigarren behaketa egiten dugu. Bigarren behaketa egin ostean, fitxa irekitzen dugu berriro, eta gehitzen diogu hemen azpian. Behaketa bi. Eta jartzen dugu. Taldean ondo moldatzen da. Dagoeneko ez da soilik behaketa bat jaso, bigarrena ere eginda. Hau egin ostean, irakasleen artean biltzen gara. Eta hemen gehitu dezakegu irakasleek esandakoa. Ondo jaten du. Gordetzen dugu. Eta dagoeneko irakasleen fasea ere gainditu dugu. Zein da azken fasea? Gurasoekin egotea. Gurasoekin gaudenean, berriro fitxa irekitzen dugu. Eta gurasoek zerbait esaten badigute, arduratuta daude, ez dakit. Gurasoak beti daude arduratuta. Ez dakit. Zerbaitengatik. Pues hori ere, fitxara gehitzen dugu. Eta barkatu, hemen irakasleekin egon ostean, gurasoen bilerara pasatuko dugu, eta gurasoen bilera egin ostean, ume horren behaketa amaituta dugu, eta fitxa azkenengo zutabera pasatuko genuke. Ze gertatzen da modu honetan? Zergatik dan erabilgarria? Fase guztietan irakasle batek baino gehiago gehitu alditu behatzen dituena, bikoteka zaudetenean, zuen bikoteak ere gehitu alditu lehengo behaketan ikusi dituenak, eta dana fitxa bakar batean erregistratuko da, baina ez hori bakarrik, pentsa, baja bat hartzen duzuela. Zuen ordezkoari baimena ematen badiote panel honetara sartzeko, ume guztien jarraipena ikusteko aukera izango du. Eta gaina gurasoengana iristen bagara, bai guk egindakoa zein aurretik behatutakoak edo taldean adostutakoak ere guzti horren berri izango dugu tablero bakar batean.